Aintzinata ernai, Bidasoaren bialdetako antolakundeak bagira ere, Euskal Herria dugu arrazoi eta helburu. Eta antolakundeen sogeratik beretik, elkarlanerako borondatea agertu ginuen. Sede berdina baitugu. Gazte problematikak landuz, Euskal Herri aske bat eraikitzea. Elkarlan hori jada martxan egi dugu. Eta aurten elkarlanetik elkar ezagutzara egin nahi dugu salto. Horregatik, aurten, Bidasoaren bialdetako gazten harremanak garatu, bakoitzaren errealitatea ezagutu, eta guztiona den Euskal Herriaren ibilbidea eta gaur egungo egoeraren inguruko formakuntzak landuko ditugu. Bai, izan ere, Euskal Herria osatzuten 7 lurraldetako gazteon elkar ezagutza, iparraldearen eta hegoaldearen eta baita egungo errealitatearen kokapena egitea ezinbestekoa zaigu, ez? Gure jarduna garatu eta helburuak erdiesteko. Honela bada, elkarlanaren helburua aurten elkar ezagutza eta borrokarako espazio komunak irikitzea izango litzaideke. Honekin esatea, joan den urtean gazteburutak ziotan batein genuen bezala, urten ere badugula asmoa mendimartxa bat batera iteko, apirilaren 2 eta 4 izanen dena, eta besterik gabe, momentu hori ere bai, topaleku izanen dela Bidasoaren bialdetako gazteriak bat egin dezan, norberaren eta herri honen burujabetzaren alde. Hori da, orduan, gestatu zakoak, hartu lozakoa, hartu oiagetxea eta zauzte. Eta horatu, animoa eta kemena dagoen lekuan aldaparik ez dagoela.